Idagon, Estatu Batuetan kokatzen den Zenarrusa fundazioak Zenarrusa saria 2021 saria Jose Mari Gorroño Gernika-Lumoko alkateari eskaini dio. Gernika-Lumoko herriaren alde egindako lana goraipatu nahi da. Memoria historikoaren alorrean, gobernu onaren alde eta egindako hazkunde politiko, kultural eta gizarte eta ekonomia mailan egindako lana goraipatzeko. Oraindik zehazteke dago saria noiz emango den, beti ere egoera epidemiologikoaren arabera. Aurreko edizioan Juan Jose Ibarretxek jaso zuen saria. Epaimahaikideek euskeraren alorrean, kulturaren alorrean, euskal nortasunean eta giza eskubidetan Jose Mari Gorroñok egindako lana goraipatu nahi izan dute. Eta Gernika-Lumoko herria leku atsegin eta moderno egitea lortu duela Jose Mari Gorroñok. Memoria historikoa zainduz, bere pertsonalitatea mantenduz. Jose Mari Gorroñok esan du, benetan, ohore handia dela errekonozimendu hau jasotzea. Izan ere, Pit Zenarrusa bera ere ezagutu zuen, Boixek eta Gernika-Lumok burututako anaitasun testu inguruaren barne. 2007an aginte makila jaso zuenetik, Jose Mari Gorroñok Gernika-Lumon memoria historikoaren alde egindako lanen artean hauek daude. Gernika bakearen hirimodura bultzatu du, Gernika sariak bultzatu ditu, George Stier sariak bultzatu ditu, kazetariak omenduz, Basilekuko gudarien aldeko monumentua burutu du, Jose Labauria, Gernika-Lumoko bombardaketaren sasoiko alkatea, eta Jose Antonio Agirre, lehendakariak omentzeko lanak burutu ditu, Agonia de Fuego bazterretxearen lana ere bultzatu du Jose Mari Gorroñok, Picassoren Gernikara ekarteko deiarekin bat egin du Jose Mari Gorroñok, eta Espainiar gobernuari bombardaketaren gaineko erantzunkizuna eskatu dio besteak beste. Gainera, Astran, Talleres de Gernikan eta Pasilekuan bombardaketen babeslekuak ere bultzatu ditu.